Euskal sorkuntzari buruzko jardunaldien bigarren zatiarekin hasi zen Jalgiren 5. eguna. Refor Industria gunean bildutakoek euskal kulturaren transmisioa izan zuten mintzagai, egun horretarako espresuki prestatutako 12 ponentzia ardatz hartuta. Egunean zehar baina, egon ziren baita beste ekintza batzuk. Xabi Solano musikariak adibidez, elkarrizketa musikatuak eskaini zituen Laudioko Lanbide Heziketa ikastetxean eta Urduñako gaztetxean. Oso gustora naiz, etxean bezala hemen beraiekin eta elkarrizketa tzaileekin oso gustora. Eta abesti batzuk jo ditut, pasarte batzuk kontatu eta egia esan oso momentu politia, ez? Nire bizitza kulturala edo erakusten, ez? Oso gustora. Nire elkarrizketan kontatu detena izan da ere bai, nik musika ikasi eta musika murgildu naizela pixka bat transmisio horregatik, ez? Jendeak egin duen lana musikalki, euskararen alde eta orokorren kulturalki ondan transmisio horren hortik natorrela, ez? Bai trikitixa jotzearena eta bai musika egitearena. Nik uste Jalgik oso ondo erakusten dula hori zer den. Enaitz ipuin kontalaria ere izan zen eguneko egitarauaren parte, bi emanaldi eskaini zituen, Okondoko eskolan goizean eta Arakaldon arratsaldean. Depende, nolako aurrak datozen, ze momentu emozionaletan dauden, ipuin batzuk edo beste batzuk izango dira, hori unera arte inoiz ez dugu jakiten. Eta, normalean umen gogoetan oinarrituta martxan jartzen da ipuin kontaketa saioa. Azken baten ipuin kontaketa bada ahozko transmisioan oinarritutako jarduera bat, urte luzetan zehar eta euskaran are gehiago, idatzizko ezer izan ez dugunean, euskara zerbaiten gaitik biziraun baldin badu ahozkotasuna gaitik izan da, ezta? Eta, zer esanik ez, famili giroan eta sortu daitezkeen ekimenek, euskara sortzen eta bersortzen laguntzen dutela. Arrakudiaga Soiloko gizartetzean berriz, Miren Amuriza egon zen. Mozambiken izandako esperientzia jasotzen dituen saio bat eskaintzen, Kapulana bat zintzilik izenekoa. Gu plazara ateratzen garen bakoitzean, transmitzen dugula alde batetik gure tradizioa, bertsolaritza dakarren guztia, eta beste alde batetik lantzen dugun gaiari buruz, esaten ari garen hori. Nire emanaldiak kasu honetan eduki dezakeen balio erantzia du hori da, ez? Normalean tratatzen ez ditugun gai batzuei buruz ari naizela eta beste sentipen edo bizipen batzuk transmititzen ahalegintzen naizela eta hori da helburua, ez dakit. Oso interesgarria iruditzen zait ekimen hau eta alde horretatik ekarpen txiki hau egin ahal izatea sorte bada niretzat ere. Gau partean, 100 lagun bertaratu ziren Amurrio antzokira Ruper Ordorika eta Igor Arzuagaren emanaldiez gozatzera. Kristono horrea da, konpartitzea Ruperrekin holtza. Nik uste Ruper Ordorika moduan lehenengo hemen Amurrion jo nuela urte asko, Oskorrien aurretik pelotalekuan. Natxok beti eraiten ninduen jende aurrian kantatzeko eta nien nintzen ausartzen, atrebi duten da orduan egun batez nik uste da zen edo hemengo jaixak edo beteta zegoen Oskorrik usteko noski. Nire ustez pauso handiak eman dira euskal kulturan, euskararen inguruko munduan eta segurki sartu gara beste asko bezala. Orain geldiune handi batian, gogo eta inbiarra dago eta holako jardunaldiek eta segurki asko lagunduko dute hortako. Baina baiko hori izanik, askotan entzuten ditut holako atzera begiko ezkorrak eta nik uste dut autokritikak batzuetan nahazten diela negatibidade batekin eta ez naiz horietakoa. Iruditzen zait oso ekimen polita dela eta mugitzen ari duela gure baiaran kulturarekiko zegoen grina eta nik uste dut jasoko dugula landatutakoa, ezta? Eta polita izango dela, zeren uste dut
egon ezin bat dagoela eta hori kreatibitate mailan beti oso elikagarria izaten da. Amurrio Antzokikoa esen gaueko asen kontzertua izan. Laudioko Gaztetxean Eraso eta Dama taldeak aritu izan baitziren jotzen, ostiraleko egitaraua itziz.